Aitor Txapeldun, eunon! Aupa, Mikel! Zer moduz? Ondo, eta zu? Lanen tope? Bai, beti bezala. Beti bezala zu lanean. Etorri honean zurekin hitz egin nahi dut eta. Haze lekuan gauden, Aitor. Lehenengo aldia da, Bai. etortzen naizela ni leku batea horrela, taberna bat edo kantina deitzen zaio, ezta? Kantina, bai. Eta rokodromo bat. Bai, azkenean... Bueno, kantina rokodromoaren osagai bat da eta dana Dena bat da, ezta? Hori da. Noiz ireki zenuten hau, Aitor? Pues azaroan 2 urte egingo du irekita dagoela. Nahiko modan aldago baskalada egitea? Bai. Bai, modan dago? Bai, nik uste dut baietz. Bai. Gero eta gehiago ikusten dira alako rokodromoak, eta, bueno, Euskadin ja dira batzuk. Bai. Orduan, la kantina etortzen den jendea jatea, gero ongi jan eta gero horrea. Edo alderantziz, hortikan gero honea jatea. Bai, indarrantzea. biak, batzutan lehenengo etortzen dira hamburguesa bat jatera eta gero Bai. esartzen dira eskalatxera eta alderantziz. Haizu, zer eskaintzen duzue? Gehien bat hamburguesak dira, gero entsaladaren bat, pokeren bat, eta pues, jende vegetariano Bai. eta vegano entzat zeo zer ere eskaintzen dugu. La kantinako espezialitatea zein da? Zer da, jende gehien eskatzen duena jateko? Pues Sputnik espazial hamburguesa. Sputnik espazial. Erakutsiko jazu ze osagaiak eta nola egiten den? Noski. A ber, osagaia, kontatu pixka bat, Bueno, Aitor. brioche ogia, gero gaztak dira protagonista hamburguesa honetan. Hau ere gazta da. Bai, krema gazta, pepinilloa ospinakin, barbakoa saltza eta kipula. Kipula. Eta, bueno, haragia. Ze haragia da, hau. 170 gramoko hamburguesa, 100 rubia gallega. Rubia gallega, handik Bai. ekartzen duzue. Bai. Eta hori zergatik egin duzu hori tapatzea? Pues gazta biguntzeko. Ze itxura da honek, Aitor. Bueno, Aitor, haze itxura dakan Ona, ez? Sputnik Espazial. espazial honek. Ni probatuko nuke, baina gaur ez dut probatuko. Rokodromora Venga. joan naiz, jendek igual energia pixka bat beharko du, Bai, eta seguraski. ea norbaitek aprobatzen du. Venga. Plazer bat izan da, artista. Berdin. Etxorreri, hurrengo arte! Oso ongi izaite, venga, oso ongi izaite, venga, indar pixkat hartu behar da. Aupa bikote! Kaixo! Begira, Sputnik espazial gustatuko litzaizueke probatzea? Bai. Erronka bat, lehenengo igotzen dena berarentzat, bai? Bale. Bale. Ah! Txapelduna! And the winner is... June! June zorionak, hementxe dakazun. Energia Eskerrik pixka bat asko. hartzeko segi horrela oso ongi pasatu dut. Eta hurrengo arte, bale? Bale. Venga, jo, berarte, venga, equipo! La kantinak lortu du nire kalitatezko seilua. Sputnik!